Bideo hau bukatzeko entzungo dugun olerkiaren gainean nik ez dizuet ezer esango. Zuen lana da olerkiaren gainean kritika egitea. Olerkiaren izenburua hauxe da, Ezkongaietan. Entzun bada arretaz eta adiskideak hurrengo arte aio. Ezkongaietan zerbait banintzen, ezkondu eta gero, ezerrez. Ederzalea banintzen ere, aspertu nintzen ederrez. Nire gustua egin nuen eta orain bizi naiz dolorez. Nire Andrea, Andre ederra zen, ezkondu nintzen orduan. Mudatuko zen esperantzarik, ere bat ere enuen. Zurik bat ere baldin badago, maiz dagoaren ondoan. Zokoak zikin tximak jario, aurra zintzilik besoan. Adabakia desegokia, gona zaharren zuloan. Hiru txikiko botila handia, dauka berekin alboan. Nire Andrea goiz jaikitzen da, festara behar denean. Buruko mina egiten zaio, hasi baino lehen lanean. Zurekin zer gertatuko zen, nik beldurrik enuen.